Jone! Bai, dena dago super under control. Neskamutiak jatorrak dira. Ez dakit nondik hasi aukeratzen ere, denak dira oso kukiak. Bai, esan batzordekoi dena oso ondo doala. Lasai, adio! Hau, desastrea. Guztiz. Noiz itzuli zara? Oso isilia izan zara, badakizu horrek beldur pixkat ematen duela. Ez dut ulertzen zergatik sartu nahi duzun saltxa honetan. Saltxa? Ez! Niri izugarri gustatzen zait neskamutiekin tratatzea. Ez dakit esan dizudan, baina nik ere psikologia ikasi nuen. Bai, esan didazu, bai. Pastatxo bat! Maitane, ikusi duzu oso komplikatuak dira. Bueno, oraindik ez ditugu denak ikusi, besteak falta dira. Ez dago besterik. Ez dago besterik? Ez dago besterik? Baina, positibo, Maitane. Beti positibo, Gogoan daukazu? Bueno, baina gaizka ez dago gaizki. Oso jatorra da. Bai, begira. Hau, lapurtu zuen. Eta azpi oso simpatikoa iruditu zait. Mugikorra jakeatu dizu eta adingabeen zentroko guztiek zure pasaitza dute. Roke. Noiz uste duzu hasiko dela norbaitekin borrokan? Bueno, eta Karla? Zigur ez dela inorekin borrokan hasiko atzazkalak ez ondatzeko. Eta daukan diru guztiarekin, zigur ez dela lapurretan arituko. Kleptomanoa da. Bale. Zer egingo dugu? Maitane. Bai. Oraindik denbora daukagu dena bertan bera usteko. Udaleko astebete barru hasiko da. Astebete barru? Ez zaude prestatuta. Zer egingo duzu? Garaziri deitu.